doaz eta bandera gorria, astindu du epaileak, hasi da estropada jaun-andreok. Hortxe dira lehen kaletik Zumaiarrak, bigarrenetik Zarauztarren enbata, hirugarrenetik Kaikuren Bizkaitarrak, gaur ere Traineru Zaharrarekin, eta laugarrenetik Hondarribia. Baserrik azpimarratu bezala bi berdeentzat orain Kaiku eta Hondarribirentzat babes pixka bat, eta hortxe ditugu ontziak, hasieran indartsu Kaiku eta Hondarribi hartu dute segundo bat Zumaiaren aurretik, bi segundo hain zuzen orain Zarautzi, hau hasi da, eta ea itxaso zabalean nola moldatzen diren gaur Hondarribiko 23. ikurrina honetan. Aipatu behar Zumaiaren artean Lucia Olazagaztik bi aldaketa egin dituela arraunlari dagokienez. Hor dira barruan Iribar eta Josulete, eta patroilanetan gaur Jokin Gijarroari da atxedena, Olazagazti eta Urangarentzat, hori da Luciak gaur erabakitakoa Zumaiaren ontziari dagokionez, eta posik Zumaiarrak atzo maila hobesiagoa eman dutelakoan, eta poliki hobetzen ari direla, esan digu Luciak, eta guk ere hori antzeman dugu azken estropada hauetan. Errenta orain Kaikuk, segundo bat Hondarribiri. Zumaia 3 segundora, Zarautz Laura, Kaiku gaur ontzi indartsuarekin ari da lanean. Hor da Zarautzen egoin txauspe prestatzaileak lau aldaketa egitea erabaki du. Aukera gaur Isasi, Arratibel eta Andima Martinez entzat istribu horretik, eta ababorretik espaldan hortxe ari da Mikel Martinez. Patroilanetan Gorka Aranberri hori erabaki du. Egoi intxauspek Zarauztarrak azken asteburutan sartuak dira. Maila galtzeko sorian ditugu dakizuenez, eta orain gozatu nahian ditugu. San Migueligako leia garrantzitsu honetan gogoratu. Gaurko Hondarribian urrengo biak Orio eta Castron direla itsasoko norgehiagokak ditugu Donostiako bandera handiaren atarian. Kaiku eta Hondarribi, Hondarribi eta Kaiku buruan, urrutiago Zumaia bostera, Zarautz 6 segundora. Hirugarren kaletik hor dira Jose Luis Kortaren gizonak Kaikukoak. Gaur atzo atxeden eguna izandako gizon asko hortxe barruan ditugu. Benito San Martin, Oskar Medina, Iñaki Errasti, Gentza Zubiri, Angel Mari Rodríguez aurreko lanetan, baita ere beste hankekoa baborrekoa Miguel Ángel Ruiz, Javier Pérez ere bai kontrankekoa, hoietanak galaktikoak dira, eta aurten hortxe gizonak gordetzen ari da Jose Luis Korta. Argi esan digu bere erronka zein den Donostiako banderari begira orain lehentasuna hortxe duela, eta saiatuko dela baita ere tarteka estropada hon bat egiten ligan, eta gaurkoa hoietako bat dela esan dio Juan Alegorbururi, berehala eskainiko dizkizugu Kortaren hitzak. Eta laugarren kaletik Hondarribiari da, Hondarribi aldaketarik gabe, atzo honentsuenekin, eta gaur ere bai, hori da Mikel Orbañanozek harturiko erabakia. Hortan ari dira Hondarribiarrak, noski etxean zalen aurrean, maila txukuna eman nahian. Orain Kaiku segundo bat Hondarribiri, 6 segundora Zumaia 8 Zarautz, eta bi berdeak indarrean, orain gainera babesi gabe hor kanpo kalde horretan, eta baserri argi dago Kaiku eta Hondarribiaren artean dela leia txanda honetan. Bai, dagoeneko ja luzer dira zatituta, ez, aurretik kaleak, babesa duten kale horiek ikusi dira, aurresiago jundiela, Kaiku 3. eta Hondarribi 4. bate batea, ez, eta zertxo bate atzeago, Zumaia eta Zarautz beraien artean leia pixka batekin, ez, babeseko eremu hori bukatu da, jaitzaz libre erekira atera dien lau taldeak, eta orain haizea eta baldintzak lau taldean zat berdintxu daude, ez. Ari dira ontziak balizetara hurbiltzen, eta labur-labur orain Jose Luis Kortaren hitzak estropadazia aurretik, hitz hauek esan dizkio Juan Alegorburu lankideari. Baina aurretik handakau gure objektibo hor, eta hori konpritzen bale madau ez gain horak horretako 8 gan, 10 gan. Eta beste hori tarteko hori izbadeu logratzen, kontsegitzez bali madeu, orduan esango da frakaso ligan da beste danetan. Baina momentuan gore martxan segitu berdeu, saiatu geha, eta ikusi suerten gatik osatik oaztako batzukin ditulako, baina haitu liga honek, liga famatu honek klub batzuntako 22 fitxak itzen dute, beste batzuk asko segillo dazkete, baina esan nuke danak ibiltzia ere, beste barbarik handa, beste jende okitzia.
Baina nahi gustatuko izan aurrendik antza hori izan guk, aurrengo zeitan otea, hori ikusi dugu ez gala kapaz. Lehenko hastean saiatu gara, aurrengo 8 iten gendan, eta nire irutzen zaite destinu hola dola. Irutzen zaite Kaikuk aurten ez da jola tokatzen azkeneko 2 estropetan, da bere martxan zaikituko, baina gaur saiatuko gara albarimado bandera azten. Hor dira orain maniobra osteko irudiak, Hondarribi eta Kaiku parean Zumaia 9 segundora, Zarautza 13, 4:46 Kaiku eta Hondarribirentzat ziabogan, Zumaiarentzat 4:45, Zarautzentzat 4:57, eta estropada dugu, eta ikusiko dugu gero orain nola moldatzen diren, olatutxoren bat edo hartzen duten, ikusiko dugu itxasbera 10 aldera izan da, eta poliki orain aldatuko da. Itxasoaren egoera goruz dator Maria, 4:19 minututan izango da itxasgora, eta bien bitartean orain bigarren luze honetan trebetasunare erakutsi beharko digute patroiek. Kaiku Hondarribi, Kaiku segundu bat, Kaikuk Hondarribiri, Zumaia 11 segundora, Zarautza 15, 2 estropada txanda honetan Baserri. Zatituta erabat ez, eta orain kontu pixka bat izan behar da, lemazainak eta gehien bat estriborreko alderdikoak ez, haizeak zaietzetik bultzatzen du, jotzen du fuerte, eta pixka bat eragozpenak alde hortako arraunlaiak izango lituzteke arrauna mugimendu horretan ez, eta ikusten da, Kaiku Hondarribi, Kaiku horre bate-batea, lehian, Kaiku zertxo bate aurreago bantxe, baina borroka oso estua bi taldeen artean, ez? 11 bateko abantaila hartu dute, Sestaokoek, 2-3 segundo, hortxe diferentzia. Biak ongi, estropada ona egiten ari dira. Zurinaga eta Amunarriz mutilak animatuz. Hor da bien arteko burruka, hor dira bi berdeak nor baino no. Urbildu dira Hondarribiarrak orain nolatu aprobetxatuta, parean dira Kaiku eta Hondarribi. Oso polita bien arteko lehia, Zumaia 14 segundora, Zarautza 17, Urrutiago biak. Gogoratu zelkapen nagusian, 9. edela Hondarribia 75 puntu ditu, Kaikuk 3 gutxiago, 72, eta oso polita bien arteko burruka, eta hemendik aurrerako metroetan babese izango dute, eta gertaditeke gainera hor tartetxe hori ere, gehiago zabaltzea, haunditzea Jose Luis Erkitzia. Parekotasun haundia ikusten da orain arte egiten nahi dien lana, eta kaleetan ere kale honenak bezala dituzte biek, eta pixka bat helburu desberdinak inen dute Kaikukoak, atzo 11. egin zuten Astileroko estropadan, hortinkan ies egin nahiko dute, atzoko aurpegia txukundu nahiko dute garbitu atzo egindako balana, eta Hondarribia dudari gabe etxean jokatzen nahi den hortan bere zalegoan aurrean estropada txukun bat eskaini nahi horretan lehia estua bi berdeak ez. Eta lehen aipatu duguna, Zumaia eta Zarautz Urrutiago 17 eta 19 segundora, hor dira Kaiku eta Hondarribi bien arteko lehian, eta oso estropada polita bien arteko hau. Momentuz tartea oso txikia da, segundutxo bat besterik ez, eta ederki datoz. Eta izea, bere indartxoarekin, bataz bestekoa 5,6koa da orain, baina 21 kilometroko bolada bat ere izan da, eta tarteka indarrez jotzen du lehen aipatu dugun bezala. Orain Kaiku estropadaren buruan 18 segundora Zumaia, Zarautz 22, eta garrantzitsua izango da zalantzarik gabe maniobra eta maniobra irteera Baserri, bien arteko lehia honetan Kaiku eta Hondarribiaren arteko burruka. Momentu honetan 16 paladan Hondarribiai, 17an Kaiku, eta dudarik gabe horre kontu ondo egokitzea ziaboga lana horretan, eta 3. luze hori nola ekin, ez? Kaikuk errenta txikitxoren bat izan du, baina orain parean datoz. Ea nola ditugun biak ziabogaren garaian, 3. kaletik Kaiku, 4. kaletik Hondarribia. Parean Jaun Andreo. Ederra doa lehen txanda, Hondarribiko 23. ikurriña dugu jokoan hemen. Aurrekoek hartu dute arraun txikia. Zertxo tosta bat aurretik agian Kaiku, baina parean. Irekiagoa Hondarribiaren maniobra.
Ez dirain ongi moldatu Baserri. Ez, oso ziaboga txarra, pentsatu ia untzi baten diferentziekin segundo pare bat aurretik atera die Kaikukoak hirugarren kaletikan, ez? Trebeak dira, baina gaurko honetan ez dirain finaritu. Orain Zumaia 18 segunduko atzerapenarekin. Eta hor da baita ere Zarautz. 24 segunduko atzerapenarekin Zarauztarrak. 9 eta 45 Kaikurentzat. Maniobra ostean ordea diferentzia 3 segundukoa da.